Mutikotan zertan emoten zen duen denporia? Ba, niri guztu izatea beti burrukie. Gozeu eta holan, jote ez genuen beste jemi, burruken bai. Burruka latio, da eskupilotan. Hori zuan, futbolak itxi, futbola, hementxe ulandala esate dutzu, hemen horreko bai, eta hemen igande domek arratzaletan, telebista ikusi, guk zugertez hemen guk eta atzeko bazarriko telebista okien duan ia mutiko txunitzelani, telebista isipeti okiko, eta domek eta bonantza zuan, orduan adibidez pelikula bonantza zuan, joder, da ikusi eta gero futbolan hemen ikien duan. Bai, normalin errexen, pelotan, esku pelotan, eta hori burrukan, jota, tope. Baina, inora sarratu barik? Bueno, pike txupa, baina derrepende atzare lagun, bai, keba, eso sarratu ez. Sano, bai. Bueno, berez be, zu esara azarretzeko eta gainera uste dut azarratu ezkero sufri duzu. Hori bai, azarratu ikenok, nire pasatzeatan hau, askotan segun zeinekin bakostakia eta azarratzi, eta igule, bat badago, beti kiki, aguntatzen, da igule jota askenin, erremontatzeko bat. Da, gero, gero txarto pasatzeko, bai, oso txarto. Gabin juno eta hoera, eta jo, zaitik azarratu nok, zaitik zen jutzat hori, txilingo manitze, zer, da, bai, ernea dute, gero harik eta ikusik, aizetu begirako ni eta berak zelako arpeixe pinik ite dute, hori atzabarrido erungarri gine arte, bai, txarto pasatzeko, bai, benetan, jo, bai.